Kaixo lagunok, bigarren solazaldia dugu orain, eta honintza enbeita bertsolariarekin gaude. Ze moduz, honintza? Ondo. Ondo, ez da? Bai, egoera honetan ez dakit inor badago guztiz ondo, baina ondo esateko moduan bai behintzat. Ondo. Zuzeu bertsolari moduan aurkeztu zaitut, baina, literaturan dihar duzu, orain egunero literatura idatzian, eta aurreko solazkideak, badaukate bere galdera bat, zuretzako. Bai. Hortik abiatuta, egunero idazten duzu, egunero idazteak zailtasunak ekartzen ditu, edo ekartzen omen ditu gaiak, zerbait bururatzea, eta berak pentsatzen du, ziurrenik egunero ikiko duzula ordu limite bat, aurkezteko idatzitakoa, eta, ea zer gertatzen zaizun, zerbait egun batean ez bazaizu zer bururatzen, nola ateatzen zara ataka ez du horietarik? Ez daukat erantzun zehatzik. Egia da, egunero idazteak, baina medio komunikabide batean idazteak, noski orduak eta entrega batzu ditu, ez da azkenean nahiz eta bakoitzak berea idazten duen, talde handi batek egiten du berria, eta orduan bakoitzak gure zati horretan ordutegi bat erresperatu behar dugu edizioagatik, zierreagatik, eta gero hurrengo eguneko egunkaria inprentara garaiz iritsi dadin, ez? Klaro, hor, normalean nik goizetan idazten dut, eta beti, ez ara beti jaikitzen sekulako inspirazioarekin, ez? Orduan batzutan etortzen da, eta beste batzutan bilatu egin behar dut. Eta nola egiten dudan, ez daukat formula magikorik. Egia da, egunero idaztearen idazteaz, batzutan hartzen duzula gai oso orokor bat, edo oso obvio bat esan dezagun, eta egiten duzu erreflexio oso gaineko bat, asko guzti gabe, egun hori pasatzeko, eta beste batzutan, baditute mobilean eta beti apunte asko. Apunte asko esan nahi dut, filme batean entzun dudan esaldi bat, norbaite kontatu didan anekdota bat, horrelako gauzak apuntatzen ditut, eta orduan ikusten dudanean ezin dudala edo eserrekarri ez datorrela ezer, begiratzen ditut apunte horiek, eta saiatzen naiz, hartu eta esaten ez dakit nor kontatu zidan hau, eta oso ondo datorkit esplikatzeko beste gauza bat, eta borobildu dezaket artikulua, eta hola nintzen naiz normalean. Oso ondo. Hortik abiatuko gara. Azken batean, boktegi da literaturaren gune bat, eta literatura idatzi horretatik. Eta ondo baderitzozu, gaur bertan oso pilula eder bat idatzi duzu, kuadernoak, eta hor irudi bat esartzen duzu, oso irudi ederra, benetan. Esaten duzu, umetan, gustatzen zitzaizkizula kuadernoetan poliki, gozo, idazten hastea, baina behar bada, amaieran, halako antsietate bat ere sortzen zen, ez da, hurrengo kuadernoa erosteko, azializateko, eta hori pixka bat erkatzen edo alderatzen duzu pertsonekin eduki ditzaizuna, harremanekin. Bai. Horrek badauka arrazoi bat, ez da nik idazten dudanean, nire gustatzen zaiten emozioei buruz idaztea, ez da nik lagunekin hirugarren garagardotik aurrera ez da baian azten garenean, nik askotan esaten dietzu egin ezazu iraultza politikoa, eta nik egingo dut iraultza emozionala, zerri honek behar dut. Orduan gustatzen zait, guztiontzat ulertzeko modukoak diren abiapuntuetatik, benetan giza harremanak edo gure arteko emozioak eta nolakoak diren azaltzea. Zeu nintzen behitak esatea, umetan kuadernoa gustatzen zitzaizkiola besterik gabe, ez dut uste oso datu interesantea denik edo inori interesatu alzaionik. Baina konparatzen duzunean, kuaderno hori, gure harremanak nola eraikitzen ditugun, nik uste dut jende askoren gana iristen zarela. Ze jende askok eraikitzen ditugu harremanak antzera, ez dakit, hori nintzen behitak gertatu zaio eta badakit Lutxo egiari gertatu zaiola. Harreman bat hasi du kriston pasioarekin dena egin du kontuz, eta bat batean amaitzeko antsietatea sentitu du ez. Eta hori gertatu zaigu guztioi. Edo ez dakit, guztioi gertatu zaigu, gorde dugula zerbait, kuaderno bat, harreman bat, pertsona bat, apal batean, eta bat batean agertu da berriro gure bizitzan, eta badirudi denbora ez dela iragan. Eta hori oso gauza ederra da, ez? Eta azkenean
gure mundua, erlazio horiek mugitzen dute, gure egunerokotasuna, gure mundua, gure gizartea, harreman horietan eraikitzen da, eta niretzat horretaz idaztea plazara handi bat da, ateratzen zaidanean, eta norbaitek esatea, gauza eder bat dela hori, niri iruditzen zait listo, gaur hemendik etxera noanan esango dut behitu. Elkarrizketa hasi dugunean, Lutxok esan dit, gaurko artikulua ona zela edo gustatu zaiola. Ostras, jazta, ez? Konexio horrek ja balio dit. 1200 karakteretan ezin du mundua aldatu, hori asumitu dut. Baina mugitu ditzaket beste gauza batzuk, niri mugitzen interesatzen zaidanak. Klaro, egunero ez dut hori lortuko, eta ez aitaterako, eta kuadernoen aia idatzi dut, ja simil horrek ez dit balio. Eta hori ere bada, erdatzen zoa zain bat kartutxo, ez? Baina, bueno, oraindik mobilian apuntatuta baditut beste kartutxo batzuk, ez? Baina adibidez, kuadernoaren zutabe hori, bere temporalitate horretan, hasieran beste izenburu bat zeukan, hasierak. Eta nik idatzi nahi nuen hasierez. Egon ez zitzaidan ateratzen, similon bat. Tordoan pentsatu nuen, kuaderno osoa da igual, ez? Harreman oso bat, borobil oso bat. Eta, gauza horietan katramilatzen naiz idazten hasten naizenean, bai. Ez, egia esateko, oso ederra izateaz gain literarioki oso ondo funtzionatzen du, ze hartzen duzu kuadernoa bezalako gauza, esan dezagun ez deuz bat, egia da kuadernoak balio du gordetzeko gauza sakonak, barreneko gauzak ez da, baina gero bai bazoaz kuadernotik tiraka muinara, ez da, harreman, ez da, gizon emakumeen arteko harremanetara, eta hori da erra da, ez da, aldaketa hori, horrek ez da nahi du neurria hartu diozula idatziari. Askotan idazten duzu, eta niri hori gustatzen zait, eta esan berri duzu, ez da, emozioak azalarazteko eta nitasun bat agertzen duzu. Bai, baina hor badago, ez dakit, igual, ez dakit zuri pertsonalak iruditzen zaizunez, baina jende askok pentsatzen du nik ez dudala intimitateri gordetzen, ez? Badaukadala olako deskonplejotasun bat nire gauza kontatzeko. Eta nik guzti hau oso modu diferente baten bizi dut, ez? Nik badakit niri buruzko ze gauza ez ditudan inoiz kontatuko, ez bertzotan ez idatzita, hori oso argi daukat, baina iruditzen zait badaudela gauza batzuk, nik bizi ditudanak oso kolektiboak direnak. Bakoitzak bizi ditu, bereak balira bezala, baina gero kolektiboak dira. Adibidez, gu bertzetan hasi ginenean, emakume gutxi geunden, plazara atera ginen, bidea etzen horreza izan, baina feminismoaz nik pertsonalki nire bezaran ez nekien hainbeste, eta bizi izan dituen gauza asko eraso pertsonal moduan. Eta bapatean konturatzen zara, feminismoa deskubritzen duzu, beste emakume bertsolariekin hitz egiten duzu, eta esaten duzu, hombre, hau nire gertatu zait, baina hau arazo kolektibo bat da. Eta nire iruditzen zait, emozioekin, sentimenduekin, pertsonen arteko harremanekin antzerako zerbait gertatzen dela, ez? Esaten duzu, hau niri gertatu zait, ez? Pertsona honekin harreman hau, konkretua, niri bukatu zait. Baina orain nagoen egoeran, milaka pertsona egon dira munduan, ez? Eta erreakzionatzeko modu asko daude, desberdinak, onak, txarrak, trapuzikinak atera daitezke edo ez, orduan, horretaz idazten dudanean, beti dago nitasun bat, hori oso argi dago. Baina niri iruditzen zait, arazoak ez direla hain pertsonalak bakarrik, ez? Hor badagoela zeozer, guztiok bizi duguna, edo guztion bizitzaren inguruan mugitzen den energia bat badagoela. Edo, nik behintzat horrela bizi dut. Bai, oso bandatorre, eta gaina ez dut uste zer ikusirik dakanik intimitatearekin edo gaur egun beste aldea daukagu, batez ere sare sozialei esker, extimitatea ez da alegia, barrukoa, kanporatzeko behar hori, eten hori, nartzisismoari oso lotua, ez da? Bai, nik uste beste gauza bat dela, ez da? Azkenian zeure iritzietan, zeure gogoetan, azkenian denok mazke menos ikusi aldegu geure burua islatuta kasu askotan, ez da? Bai. Hori da, kantu bat edo poema bat, ez? Zuk adibidez, poesia idazteko ausardia izan duzuen niri fantasienan gauza bat da askotan, baina poema bat irakurtzen duzunean eta zure egiten duzunean, edo kantu bat zure egiten duzunean, ez? Esaten duzu, ostra, hau nik idatzi nezakeen. Horrelako zerbait uste dut dela gure mugimenduekin gertatzen dena, ez? Niri gertatu zait, beste bati gertatu zaio,
elkarrekin gertatu zaigu, eta azkenean mugitzen diren energiak mina, tristura, posa, plazerra, mugitzen diren energia guzti horiek guztiok bizi ditugu modu batera edo beste. Orduan, egia da, alde batetik erraza dela jendearen gana ez heltzea horrekin, batzuek pentsatuko dute, ez, igual dela errazkeria, baina beste alde batetik, batzutan sentsazioa daukat euskaraz eta serio esan dut benetan, oso gutxi idatzi dela horretaz. Nire, kezka edo beti da Euskal Herriak badaukala paralisi emozional moduko zerbait. Euskal gizarteak ez, jendea hautsa da, kosta egiten zaigu zenbat gauza esatea, emozioak adieraztea, ez? Bertso txapelketa irabazten duen pertsonak, ze emozioa, ni horrek, gero ni naiz beste muturra, ez? Ni naiz Euskal Andaluza, ez dakizan naizen, ez? Legarra egiten dut publikoaren aurrean, erortzen naiz, lehertzen naiz, gora etortzen naiz, edozen gauza oso, liburu ireki baten moduan irakurtzen zait, baina gero ikusten ditut beste batzuk, eta alde batetik inbidia ematen dit, esaten dut, ostra. Zer izan behar den, momentu horretan jakitea zure buruari eusten, edo zure reakzioa kontrolatzen, nik ez dakit. Baina gero beste alde batetik esaten dut, ze herri den gurea, ez? 14.000 pertsonaren aurrean gauza oso berezi bat irabazi duzu, eta nik ez dut esaten bestein muturretatik pasatu behar diezula, baina ostras, erreakzio emozionalago bat egon beharko litzateke ez. Eta batzutan ez dago. Eta, bertsolaritza da adibide bat, nik bizi dudalako, baina egongo dira, 100 milioi bat adibidez. Zuk, liburu bat argitaratzen duzunean, zenbat idazle ez, harreman estua daukasunek ere, ze kostata esango dizkizuten zenbait hitz polit. Eta hori, gure artean gertatzen da. Eta niri horrek, ez dut izango loak entzen didala, baina ezko horretaz asko pentsatu izan dut. Bai, interesantea. Ez dakit. Ez. Niko nintzaren artikulu hau hautatu dut oso zaila da ariketa bat da. Asko idazteaz gain, oso artikulu maitatua ditutelako. Baina honintzak badauka klaribidentzia handi bat eguneroko egoeratan gauza konplexuak esplikatzeko, eta uste horietako bat dala, ez? Beste ikuspuntu bat ematen duna. Beraz, 2018ko azaroan 25ean idatzitako indarkeria artikulua irakurriko dut. Hala dio, eztabaidan ari garela ezer ez dakidala esaten didazun bakoitzean, indarkeria erabiltzen ari zara. Ni baino egokiagoak diren emakumeen feminismoa eta nirea konparatzen dituzun aldiro, indarkeria erabiltzen ari zara. Niretzat eginda dauden eta ez dauden lanak bereizten dituzunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Izakera gogorra dudala eta gizonak uxatzen ditudala aitortzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Tradizioak esaten duelako baztertzen nauzunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Emakumea naizelako ez balitz ez nukeela bertso plazarik izango iradokitzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Orain ez dela nire gai ez eztabaidatzeko momentua sinestarazi nahi didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Hala nahi duzun aldiro, zure zakiera makurtzen ez naizelako izterrestua naizela leporatzen didazunean, indarkeria erabiltzen ari zara. Nesken kirolak ez daukala behar adinako mailarik esanez, arrotzen zarenean, indarkeria erabiltzen ari zara. Ez, agian ez duzu egundo emakumerik jo, are gutxiago hil. Hala ere, zeure buruari haiek isiltzeko eta epaitzeko zilegitasuna onartzen diozula erakusten du zure jarrerak. Baina ez duzu zeuregan indarkeriarik ikusi nahi. Eta gaur ere, ozen esango duzu tabernan, ez dagoela eskubiderik emakumeak hala tratatzeko. Bizkat, karri dan artikulua, egia da, lehen aipatu bezala ez, nintza aspaletik ezagutzen dut, bai bere bertso fazetatik, bai politikari bezala eta bai lagun bezala ere, eta bere artikuluekin oso zalea izan nintzen aurreko jira eta biran, berak ere joan etorri asko ditu berria egunkarian, baina lehen esan bezala badauka kapazidade harrigarri hori gauza konplexuak, hau da, kasu honetan bezala ez, indarkeria estrukturala dela aipatzeko momentuan, hori egunerokora ekarri eta adibide oso zehatzekin azaltzekoa.
Beraz, uste dut, idazle eta kazetari bikaina dela beste bere nolakotasun guztiez aparte. Aipatu duzu, aipatu duzu hori guztia, poesiara adibidez ekartzeko ausardia falta nik ezakit ez da. Eta zuzeu literaturan jardun duzu beti, edo literatura improvisatuan, eta aspaldi ere, ez dakit zenbat, 2 urte daratzazu berrian? Bai, hau bigarren kurtsoa amaituko dut orain, uztailaren 31. Eta literatura idatzian, eta, bueno, ez zaizu, ez dakit, burutik pasatu, edo agian, edo, ez dakit, beste narratiba molde edo poesia molde batzuetara jausteko asmori, gogorik, zerbait, ez? Nik uste dut, eta hau ja 40 urterekin hasi nahi onartzen nire buruari, baina batzutan irudipena daukan ikasetaritza ikasi nuela, ez nintzen ausartzen benetan idatzi nahi nituen gauzak argitaratzen edo ez. Hor eduki dudala ahalduntze falta bat, edo nire buruarenan konfiantza falta bat, esateko nik umetatik edo nire besarotik idatzi eta gorde ditudan kuaderno guzti egiten zerbait interesgarria dagoela. Orduan, kasetaritza ikasi nuen idaztea gustatzen zitzaidalako, eta gero idatzi dudan, publikatu dudan gehiena dena ez, zorionez, azken urteetan, baina publikatu dudan gehiena prentsa idatzian. Prentsa idatzi esaten dudanean, ez bakarrik egunkaria esaten izan daiteke aldizkaria, astekaria, lo que sea. Baina prentsa idatzian publikatu dut ez. Eta alde batetik, poste naiz, ze prentsan lan egitearen derrigortasun horrek beti eukin hau idaztetik oso hurbil, baina bestalde batetik, nire buruari onartzen diot, ez dakit orain bada momentua, edo noiz izango den, baina egunen batean, igual norbaiti, esan beharko nioke, ez da behitu nik gauza hauek ere idazten ditut, eta igual argitaratzeak merezi du. Ez dut inoiz hori egin, kontrakoa egin dute, asko gorde eta ez ditut aterat orduan orain, duela urte batzuk Madrilera joan aurretik ere izan nuen aukera berrian egunero idazteko zutabea, gero Madrilera joan nintzen eta utzi egin nuen. Eta orduan konpleju gehiagorekin, baina egia da azkenengo 2 urteetan ja, bizitzan beste posizio batean nagot, orduan igual konplejua galdu dut benetan idatzi nahi dituen gauza horiei buruz idazteko, ez? Baina gero bai, fikzioa idazteko edo beste salto bat emateko beti falta izan zait zerbait. Eta zerbait hori ez da beste norbaiten bultzada, ez? Gauzak egiten ez ditugunean askotan arduradun printzipala gu gara, ez? Eta nik uste niregan egon dela hor muga bat, edo beldurra, edo ez dakit zerbait. Bultzatzea amildegian bera, ez? Porque azkenean, claro, zu Plaza Andrea zara, Plaza Makumia zara, bertsotan plazan aritzen zara, idazten dezunean, egunero idazten dezunean amildegi baten aurrean jartzen zara, ez da? Azkenean sortzea eta jende aurrean agertzea amiltzea da, ez da? Edo telebistan agertzen zarenean berdin dit, edo garai batean ere kongresuan azaltzen zinenean, hori ere plazatzea da eta amiltze batzuk daude, ez da? Itxengo dugu pixka bat miltzeaz, plazaz, hori, bueno, imaginatzet gustatzen zaizula, ez da? Egia atzez, egitik ibiltzea, ertzetik ibiltzea. Hombre, plazak asko dauka amildegitik, ez? Baina ez amildegi horrek ere emozio handia ematen dio plazari orokorrean, ez da zu bertso saio batera zoazenean, ez dakizunean zegai jarriko dizuten ere, baina basoaz kantatzen duzu eta gainera publikoarekin konektatzen duzu eta hori ondo ateratzen da, horren osteko, ez dakit, gelditzen zainuzun gorputzaldia, ederra da, ez? Osa, benetan ederra da. Gero bestatutan ez da ondo ateratzen, eta igual ikasi behar dena da, amildegian hori kudeatzen, ez? Parakaidasak funtzionatzen ez duenean ere, zutik erortzen ikasi behar da. Eta hori, nik uste dut horretan ikasteko ez dagoela egitea baino besterik ezer, eta egiteak ematen du norbere buruarengan konfidantza edo ez. Eta gero, bizitzaren momentuek ere ematen dizute zilegitasun bat, ez? Ez dakit batzutan igual, zerbait idazten duzu, kritika batzuk dituzu, eta segun zen momentutan zauden, horrek ondoratu egin zaitzake, edo berriro salto ez egiten eraman zaitzake, beste momentu batzutan dena erlatibizatzen duzu. Orduan hor, momentuak ere asko esan nahi du, ez hor beti zabiltzanean ertz horretan, noiz ongi zapalduko, noiz ez, gauza asko daukate eragina, ez? Baina niretzat, guk bertzotan adibidez egin dugun ibilbidearekin, esaten dut emakumeok,
gure leku hartzea, kostatu zaigunarekin, ez bagenu disfrutatu, amildegi horretan, desde luego nila etxean egongo nintzateke. Kontua da, zuk zure ibilbide osoa bai idazten edo bertzotan, jartzen duzunean lerro zuzen baten, ez? Nahiz eta lerro zuzenik ez dagoela zango dut asko, baina jartzen duzunean lerro zuzen baten eta saiatzen zarenean, gauza txarrak bakarrik ikusten, zer ikasi dut, zer gertatu zait, ostras, batzutan esaten duzu, nik nola ez dut hemendik ihes egin, baina niretzako plazak plazar handia dauka. Politikan ez hainbeste, baina plazak plazar handiak ematen ditu, hori niretzako plaza da, jendea, posa, zure buruarekiko, zilegitasuna, sinestea, ez dakit, holan elementu piloa oso ederrak direnak. Plaza ez da espazio fiziko bat, plaza da arian sortzen den gune bat, eta orain pandemia honekin ez dakigu zer gertatuko den, epe ertainera edo epe luzera, baina espazioak pixka bat aldrebestu indira, nolabait kanpokoa barrura etorri da, auzoa, herria, gelara, egon da beste alde batetik ere kontrakoa ez da, kanporantz gelatik sortu dugu, eta horrek ere eragin dio, adibidez bertsolaritzan plaza horri, hasieran plaza gelditu izan, gero digitalizatu izan, hori ezagutu dugu, eta orain badirudi plaza egon badagoela, baina oso muteatuta. Batez ere bertsolaritzan, gorputzak importantea dira, publikoa, bertsolariak, dana guztiari eragiten dio. Nola ikusten, nola bizitzen nahi zara? Ni naizen modukoa izan da, bertsolaritza eta orokorrean bizitza orain, kostatzen zait gauza batzutara ohitzea. Eta ez dakit ohituko naizen, eta ez dakit ohitu nahi badut ere ez. Baina, zuk publikoa ikusten duzunean, hilara perfektoetan eserita metroak zainduta, maskarillarekin hasieran impactantea da. Gu ez gaude horretara ohituta gaude saioaren aurretik publikoarekin egoten, saioa eta gero publikoarekin egoten. Bertsolaritza oso sortze prozesu prekarioa da, esan nahi dut, zuk sortu behar duzu sortzen duzun hori, jendearen aurrean eta gainera jende horrek sortzen dituen baldintzetan. Bilboko, Bilbokazen nagusian ez da adibirik alena, baina ez dakit dungo Andra Marietan bertso saioa daukasunan herriko plazan eta barraketako piribiribi entzuten denean zukor sortzen duzu, hori oso sortze prozesu prekarioa da bertsolariarena ez. Baina aldi berean horrek egiten du eder, eta jendearekin kontaktu horrek egiten du eder, eta elkarrekin daukagun ez dakit feedback hori eta feeling hori horrekin dartzen du. Orduan orain, horrela izan behar badu momentu honetan horrela izango da, baina nik uste dut ahal dugun heinean espazioak berreskuratu behar ditugula. Ezin du balio pandemia honek kaleak kentzeko edo plaza kendi ezaguten, ez? Kontrakoa, pandemia hau pasatzen denean, konturatu behar dugu ze importantea izan den plaza gauza askotarako. Irudipena duzu zerbait galduko dugula? Irudipena daukat zerbait galdezagula nahi dutela. Ez zait kasualitatea iruditzen, kontsumorako aukerak irekitzeko zelako presa egon den, ez zait kasualitatea iruditzen nola tabernetan mundu guztia normal dagoen maskarillari gabe, elkarren ondoan, elkarrukitzen, ligatzen, eta adibidez kultura adierazpenak egiteko sekulako neurriak hartu behar dira, ez? Ez dakit, gauza batzuk, ez aizkit proportzionalak iruditzen, eta nik kasualitateetan ez dut sinesten. Unibertsoak plan bat daukala, hori sinesten dut, baina kasualitateetan ez. Ez zara tierraplanista izango ez? Ez naiz tierraplanista, baina niri iruditzen zait unibertsoak beti dituela bere plan propioak. Hau da, iruditzen zaizunean dena a la mierda joan dela, eta ez daukazula zer eginik, eta dena amaitu dela, igual hurrengo egunean esnatuko zara hoetik eta gertatuko da zerbait dena aldatuko duena. Toan nik esaten dut, unibertsoak pasaukan plan bat, eta nik ez dut hori ikusten. Emaitza oso desberdina lortzen baitu, arrautza barrutik apurtzen dakienak. Esaldi horrekin aurkezten du bere burua, onintzaen beita magurerik Twitterreko profilean. Euskal Wikipedia konkretuagoa da.
Haren arabera, euskal bertsolaria, kazetaria, feminista eta abertzalea baita. Horrez gain, enbeitari buruzko datu hauek ere ematen ditu sarrerako paragrafoan. Musikan jaioa dela Bizkaian, 1979ko maiatzaren 19. Diputatua izan zela Espainiako Gortetan 2012tik 2016ko tartean. Eta 2018ko Bizkaiko bertsolari txapelduna izan dela. Are gehiago, Bizkaiko txapela lortzen duen lehen emakumezkoa da. Hari galdetuta berriz, oroz gain, bertsolari sentitzen dela aitortu zion Danele Sarriugarte Motxalesi iaz. Argiarako egindako elkarrizketan. Eta ñabardura bat egin zuen, emakume bertsolaria. Sarriugartek jakin nahi izan zuen zergatik nabarmendu zuen emakume izatea. Hala erantzun zion enbeitak. Mundu binario honetan emakume izateak baldintzatzen duelako nire bertsolaritza eta seguru asko egin dudan guztia. Bertsolaritzan emakume izateak nola eragin diona azaldu zion hain zuzen Uxue Alberdi Estibaritz kontrako estarritik liburuan. Bere buruari buruzko beste zenbait kontu ere aitortu dituan eta hemen. Tartean, Ruper Ordorikaren, Anariren eta Rocío Juradoren zalea dela. Literaturari dagokionez berriz, idaztea betidanik gustatu izan zaiola esan zuen Buktegik egindako elkarrizketan. Ilusioa egin omen zion berriako artikuluak Buktegin argitaratuta ikusteak, eta balio izan diola ikusteko nolakoa zen orduko honintza eta zertan aldatu den. Gainerako ona bezala, enbeitaren biografia osatzen eta aldatzen doa, baina seguruenik ez dira askorik aldatuko hasieran emandako datuak. Bertsolaria da, kazetaria, feminista eta abertzalea. Eta emakumea. Lehengo astean bide batez, hain esango dut, baina fijatzen baldin bazara, bitok gabiltza espazio berean behintzat zu biran, Bai? eta ni ere biran. Eta dira sortz espazioak, eta... Errondako biran. Errondako biran, Zaidoteratzen izan eta zu berriako biran. Bai. Bai, ez dakite, lehengo astean biran ekartzen zenuen aldegon eta egin, ezta? Oso ondo dagoela, gaina orain hauteskundea datoz, eta esaten zenuen, kulturan zer, oso ondo dago kulturaren alde egotea, baina beste gauza bada eta beharrezkoa da, kulturaren alde egitea. Pixka bate horri lotuta, ez da? Bai, dudari gabe, ez? Azkenean, kultura nik uste dut gaur egungo politikarientzat eta nahiko zaku zabala sartzen dut hemen politikariak esaten dudanean, ez bai naiz ideologia sari, politikari esari naiz. Kultura hitz egiten dute etengabe, baina gero nik praktikan oso aurrerapen gutxi ikusten ditut gure baldintzetan, gure laguntzetan, gauzak egiteko ditugun aukeretan, ez? Eta orduan esaten dut, oso merkea da esatea euskal kulturaren alde zaudela, oso merkea da mitin batean bertsolariak jartzea, oso merkea da ez dakit txistua eta tamborina jotzea, eta beharrezkoa izango da guzti hori. Baina euskal kulturak hori baino gehiago behar du. Gu ezin gara izan beti folklore hutzean aurrezkoa egiten duten kobasuloetan bizi diren lagun batzuk. Euskal kulturak esparru asko zapaldu ditu, eta kultura akumulatiboa da. Azkenengo 20 urteetan, 30 urteetan, euskal kulturara ekarri dugun guztia, euskara sortu dugun guztia, euskaratu dugun guztia, neurri batean orain gure kulturaren parte da. Eta guzti hori nun gelditu da, ez? Beti gari gauza berdinei bueltaka, gauza berdinak hitz egiten digute, ohitura zaharrak berreskuratzaz, eta beti ari gara gauza berdinei bueltaka, eta ni amorratu egiten naiz, ez? Hombre, ez gara gai gure sortzaileak zaintzeko, ez gara gai guk izan ditugun sortzailerik handienei jubilazio duin bat emateko, eta ez dit balio esateak, ez dutelako kotizatu, hombre, jakingo bazen dute, herri honetan, idazle, bertsolari, musikari, antzerkigile eta beste abarrasko ze baldintzatan bizi diren, ez dakiz egingo zenuketen, ez? Orduan, iruditzen zai badagoela holako hipokresia bat, bai jendearen artean, bai politikarien artean, guk nahi ditugu sortzaile honak, guk nahi dugu euskaraz goi mailako kultura sortzea, baina gero nahi dugu bai jende horrek hori egitea, 8 ordu beste leku batean lan egin eta gero, bestela ezingo lukeelako bizi. Orduan, ez dakit oso ondo zertaz ari garen, ez hor asko haserratzen naiz, eta orduan, euskal kulturaren alde, entzuten dituzu ez, politikariak gu beti egon gara euskal kulturaren alde. Alde egongo zineten.
oso ondo iruditzen zait, baina ez duzu egin ezer guzti hori horrela izan da dinaz. Eta horrek ematen dit, haserretzen naiz eta ez dakit, amorrua ere ematen dit. Bai, ni be haserretzen naiz. Ez dakit gero zerbaiterako balio duen, baina ni gainean naiz asko haserretzen den hoietakoa. Eta gero aldi berean ere, claro, nik ere aldarrikatzen dut egite hori eta uste dut ez gainera, bueno, geu gara parte hori, ez da, nolabait esateko esfera publikoa deitzen den, badazkagu ordezkari batzuk, baina gero aldi berean ere ditu zait, zartu garela azken hamarkadetan dinamika peligroso batean, non administrazioak, eta hemen ez dute inor buruan ez alderdirik, baina administrazioak oro har fagotizatu duen kultura, eta hori sorkuntzaren kontra joan da, sorkuntzak eduki behar duen askatasunaren kontra, eta pixka gaude hor erditota. Nik uste dut, saiatu direla fagotizatzen, ez? Eta ez dakit, bira hitz egiten duzula niretzako Bilbon bertan bira edo bere garaian kafeantzokia sortu zenean, espazio edo alternatiba horiek jendeak, kolektibo batek bere kabuz sortutakoak, hori nik beti maiteko dut gehiago administrazioak egin dezakena baino, ez? Eta beti emango didate gehiago, da impresio hori daukat. Baina nik uste dut, fagotizazio horretan, hemen behintzat, egon dela azken urteetan olako, eta lehengo baritik prekarietateari lotzen diot, hemen egon da olako mehatxu harreman bat, ez? Edo txantaje emozionalezko harreman bat, ez? Diru laguntzak nahi badituzu, ezingo duzu, ez dakiz zer esan, edo ezingo duzu ez dakiz zer egin. Eta nik uste dut, administrazioa bera, eta agintariak ere benetan, kulturaren alde egon nahi badute, ausartagoak izan behar dutela, ez da. Niretzako kultura, humorea, ez dakit, eta bertsolaritza bera, eta idazten dudana, betik gora eraikitzen diren gauzak interesatzen zaizkit. Eta hemen egin nahi dena da kontrakoa, ez dena goitik bere eraiki. Goitik agindu, eta gero sortzaileek eraiki dezatela hori. Niri hori ez zait interesatzen. Niri esaten badidate bihar, eta berdin dit nork, naiz eta berarekin ados egon, zuk bertzetan esan behar duzu hau, botako dut haize fresko hartzera. Eta idazten didatenean, haizu, esken nire herrian dago ez dakiz arazo, eta idatzi zazu berrian honetan, honetaz, tono agintari baten idazten didatenean, ez dut kasurik egiten, ez? Osa, nik eraikiko dut beti gora, eta nik sortzeko daukadan espazio hori erabiliko dut, nire ustez gaizki dauden gauzak kritikatzeko, eta sistema kritikatzeko ez nagoelako sistema politikoarekin adoz. Baina horretarako, agintariek ere ausardia behar dute, ez? Osa, ezin duzu beti txantajea egin, ez gezuen nahi duzue, elkarte bezala, diru laguntzak kobratu, baina gero elkarte horretako kideek sortzen lanak egiten dituztean beti ari dira gure kontra. Zegin, usak ondo. Eta ez dugu kontra egingo, ez? Oso ondo. Bueno, ja ailegatzen eri gara kuadernoaren azken horretara. Espero dut antzietatez ailegatu ez izana. Ez. Eta gustora egon izana, gai asko ziurrenik ditu dira. Amaitzeko galderatxu bat egingo izut, eta da zuzeuk zeure eraginak dozkazu, batez ere gaztetan zeure eraginak izan dituzu, baina orain ere zeuk ere eragiten duzu. Zure ustez, zeintzuk dira jendeak zugandik hartzen dituen balioak? Ez dut horretaz inoiz pentsatu. Egia da behin, sopelako emakume batek esan zidala beretzat arrotasun handia dela ni bere aldeben erreferente izatea. Eta hor igual, negarra egitetik aparte, hor bai txipa aldatu nuen edo pentsatu nuen ostra igual ni nahi zorain beste batzuen erreferente ez, eta nik zer bilatzen duen erreferenteetan, igual nik hori transmititu behar dut. Ez dakit ziur jendeak zer hartzen duen nigandik, baina nik nahiko nuke jendeak hartzea nire buruarekiko fideltasuna. Koherentzia perfecto estremo hori ikuste dut ez dela existitzen, baina nik saiatu naiz nire bizitzan hartu ditudan erabakiekin konsekuentea izaten eta nire buruarekin fidela izaten, eta uste dut hori transmititu nahi izan dudala, eta gero norbere ideologiari inoiz ez zukorik egiteko, eta ideologia ez dela alderdi baten edo beste baten alde egotea. Nintzen baita gauz asko esaten ditu gauz askori buruz, eta nintzen baita badauka kolore ideologiko bat argi dagoena, ordezkari publikoa izan delako, baina hori kritikatu behar duenean ere, kritikatu du, ez? Eta nik uste dut hori dela jendek hartu behar duena. Beste gauza guztien gainetik zu izan behar zarela.
kolektiboan parte hartu behar duzula, baina zu izateari utzi gabe. Nahiko nuke jendeak hori hartzea nire gandik. Baina gero ez dakit benetan hori den hartzen dutena, ez? Bueno, aukeran, daukate eta hartuko ingo dut, ez da datik ez. Bai. Bueno, amaitu horretik, egin nahi dizut galdera bat, zuzeu traslatzeko Xabier Mendiguren elizekiri, urrengo solazkidari. Eta galdera da, Xabier Arnaz Luzeko editoria da. Edizioa batez ere harremana da, editoriaren eta idazlearen arteko harreman bat, horre ere, botere harremanak ematen dira, nozki, baina harremana, esan dezagun. Eta nire galdera da, Xabierrek ez dakitzen bat urte daramatzan, baina esango nukenik itxien ez 30, hor, elkarren edizioan, ea aldaketa nabarmenik sumatu duen harreman horretan, idazlearen eta editoriaren arteko, harreman horretan urte hauetan guztietan. Ez literaturan ez baizik eta harreman horretan, ez dakit, harremanik sumatu duen. Egingo dio galdera hori. Eskerrik asko. Beraz, badakizue, urrengo elkarrizketatua, Xabier Mendiguren elizek izango da, eta ez dakit nik egingo dizkiodan berari galderak edo berak niri, baina saiatuko gara solasaldi gozo bat egiten.